Iruita magoza. Ibal eta bendia, txala handi bat oinati errentzat. Beha joan daizula. Zorion da bigarrenari ere. Irai, txirugarren. Irai zarrogarrena, Lasartearra. Txala handi bat onetzako ere. Hemen dator, Endika Gartzia, Lasartearra, txalo biro bat, Endika antzako ere. Gaur lana erra izan dut, elurrak entzen. Eta, Ubai Txartola, txalo biro bat amazarrantzako ere. Gaurrengoa, txalo biro bat. Lehen gurtian ebai, zaurtenea. Haupa, animo. Zorionak. Bigarren egingo du. Txalo bero bat. Txalo bero bat. Txalo bero bat. Nereari.